dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektua onartzeko astebete falta denean, Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasuneko sailburuak ziurtatu du uneon bizi den krisiak areagotu dituen ezberdintasun sozialei aurre egita izango dutela helburu aurrekontu hauek aurrekontuen negoziaziorako atea zabalik dela ere azaldu du Azpiazuk eta akordio zabalerako borondatea duela. Berretsi aurten diru bilketan diru gehiago jaso denez, batez ere hezkuntzara eta osasunera bideratutako diru partidetan nabarituko dela igoera aurreratu du. Datorren astean onartuko du Gobernu Kontseiluak aurrekontu proiektua eta gauzak horrela direla Azpiazuren hitzok hizpide halaxe iritzi die aurtengo kontuei Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak. Bida pasatugu ostean gerra ailegatu zaigu eta egoerari aurre egiteko funtseskoa da aurrekontu sozial batzuk edukitea, espansiboak izatea, eta alba dugu alden babes gehien lortu behar dituzten aurrekontuak eduki behar ditugu bai hemen eta bai Espainian ere, funtseskoa diralako batez ere etorkizuna garatzeko. Beraz, momentu soziopolitiko eta ekonomiko oso konkretu batean gaude, beraz, aurrekontuak betiko moduan behar diren politikak garatzeko funtseskoak diren kontuak izango dira. Eta aurrekontuez Iruñera salto Joseba Siron Euskal Herria Bilduren Iruñeko bozeramaileak prentsaurrekoa eman du goiz honetan egungo krisiari aurre egiteko aurrekontuak aldatzeko ekimen baten berri emateko pobrezia energetikoari aurre egiteko neurri sorta defendatuko du hain zuzen ere alderdiak datorren urteko aurrekontuetan Iruñako udalean ekimenak egoera ahulean dauden familiak eta kalefakzio zentrala duten komunitatei zuzendutako laguntzak jasotzen ditu. Lehenengoak familientzako diru laguntzak dira, oro har aurretzen dizuet, eta bigarrenak, hau da, egiturazkoak 3 eremutan banatuko genituzke. Alde batetik, eraikinak birgaitzea, energia eraginkortasuna eta aurkezpena bultzatzeko. Bigarrena, gaza biomasarekin ordezkatzen joatea, hiriko beroguntza azpiegiturei segurtasun handiagoa, prezio hobea eta jasangarritasun handiagoa emateko, eta 3. izango litzateke energia komunitateak sustatzea eraikin publikoetan zein pribatuetan autokonsumorako. Lan gatazketan berriz grebari ekin diote Amazonen Trapagarango logistika zentroko langileek soldatak KPIaren arabera eguneratzea, asteburuko lana mugatzea eta banatzailei subrogazio eskubidea aitortzea eskatzen dute. Lab sindikatuaren arabera zentroko langileen 100% egin du gaurko deitu duten 4 orduko lanuztearekin bat Gotzon Mardaratz, Lab sindikatuko ezkerraldeko zerbitzu pribatuetako arduraduna. Grebari egitea erabaki dugula, enpresa ez dela eziritzen gurekin lan harremana hobetzeko. Eskatu genuen lan harremanak hobetzeko posiblea dela lan hitzarmen propio batekin eta enpresa ez du nahi. Eta eguneka atera dira bat egin dutela lan ustearekin, bakarrik egon dira lan egiten arduradunak, baina egia esateko paketerik ez dira mugitu, hor dana geldiri egon da. Bilbon aldiz protesta egin dute Bizkaiko metaleko sektoreko langileek Euskadi plazan eserialdia egin dute, ekintza baketsua izan da, ez da istilurik egon eta horrela patronalaren egoitzaren atarian lan itun duina aldarrikatu dute. Abenduan Bizkaiko metaleko sektoreko ituna iraungi zen, joan den astean bildu ziren bi aldeak azkenekoz, eta patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen duela salatu dute orain sindikatuek, Unai Orbegozo, Komisiones Obrera Sindikatuko industriako kidea, eta Iratxe Azkuela Beko Industria Federazioko arduraduna urren Beharrezkoa da borroka honetan jarraitzea hitzarmena berritzeko. Orduan, negoziazioa hasteko bai dela egia daduen atzerapozuak endo behar direla eta behintzat erosa ahalmena bermatzen duen proposamen bat ekartzea eta hortik aurrera ikusi beharko genuke ze adostasunetara heldu algaitezen. Bestaldetik Xabier Atristain Gorosabel preso Donostiarra Martuteneko espetxera itzuli zen pasaden ostirala arratsaldean Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak Atristaini emandako 3. graduaren aurka helegitea jarri zuen fiskaltzak eta hori onartu egin du orain Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegi zentralak 2. gradura itzularazi du epaileak. Atristainen kasuak zer esana eman du aurten 12 urte bete ditu preso. 2010ko irailaren 29an atxilotu zuten eta berehala
Espainiako Auzitegi Nazionalak ura inkomunikatzeko agindu zuen lehergaiak aurkitzeko ikerketa oztopatu zezakeela argudiatuta. Inkomunikazio aldiaren ondoren torturak salatu zituen eta kide izatea leporatuta sartu zuten preso. Urtarrian ordean giza eskubideen Europako Auzitegiak ebatzi zuen Espainiak prozesu justu eta ekitatezkoan izatea eragotzi ziola Tristaini, ez baitzion utzi inkomunikazio aldian konfiantzazko abokatu bat aukeratzen. Otsailaren 17an kondena etetea ebatzi eta kaleratera zen Auzitegi Gorenak Estrasburgoko Auzitegiaren sententziaz ebatzi artean. Hala ere berriro atxilotu eta espetxeratu zuten ekainaren 2an Auzitegi Gorenak ebatzi zuen inkomunikazio aldian egin zuen deklarazioaz gain bazirela froga gehiago Tristainen kontra eta deklarazio horiek gabe ere epaiak zigor ondorio bera atera izango lukeela. Ondorioz ez zuen onartu haren aurkako 17 urteko espetxe zigorra berrikustea. Baldintzak betetzen dituela argudiatuta ordea Jaurlaritzak 3. gradua eman zion uztailean etxera joan zitekeen lotara. Baina fiskaltzak 13 euskal presoren 3. graduen aurkako helegiteak aurkeztu ditu, besteak beste Tristainen aurka, eta epaiak onartu egin du orain 14 hilabete barru zigorraren 3 laurdenak beteko ditu. Ostera suhiltzaiek kontrolpean hartu dute gauean Antsoaingo herri zaharreko baselizan bart piztutako sua Ezkaba mendian. Agintariek esan dutenez ez da basosuta baizik eta eraikinean pizturikoa. Sandra Urrak azalduko digu zertan ez beharra orain Iruñatik. Urriko 2. 15 hau temperatura epelekin hasi dugu eta Ezkabako mendia albiste izan da berriro izan ere, igande gauean sute txiki bat piztu da eta informazio iturri ofizialek aipatu dutenez, ez da baso sute bat izan baizik eta Antsoain zaharreko baselizak hartu zuen sua. Suhiltzaileak lanean egon dira gauean zehar eta gaur goizeko euriak lagundu egin du guztia itzatzeko. Nafarroatik mugitu gabe jendetza elkartu da Tafaian aurtengo Nafarroa Oñezen asteburu osoko jaia ospatu dute eta Garces de los Fallos ikastolak zor ekonomikoari aurre egiteko erabiliko dute dirua. Hala erdian ere lelopean igaro dute asteburua Tafaiako herritarrek eta bertaratu direnek halaxe egin du gurean gaur jaialdiaren balorazioa Paula Arregi Garces de los Fallos ikastolako zuzendariak entzun. Asteburu esan dezagun, 2 egunez ospatu genuen gure Nafarroa Oñeza, eta gaur aje emozionala geratzen zaigu euskara eta euskal kultura Tafaia eta zonaldean sustatzea, eramatea, aisialdira eramatea eta horretan gabiltza. Eguneko lerroburuekin bukatzeko berriz kiroletan urriaren 23tik 29ra biarritzen izango den munduko euskal pilota txapelketaren atarian hainbat pilotarik manifestua aurkeztu zuten Durangon. 4 eskaera zehatz egin dizkiete Euskal Herriko erakunde eta eragilei euskal selekzioaren ofizialtasunen alde indarra egiteko. Izan ere euskal selekzioak ez du ofizialki parte hartzerik izango biarritzen eta euskal pilotariek beste behin Frantziar eta Espainiar estatuen bandera eta ereserkiaren izenean lehiatu behar izango dute. Gaiaz aritzeko konexioa egin dugu eguerdiko magazinean Ander Martin pilotariarekin entzun. Alderdi politikoak lan bilatu lukete. Euskal Federazioak ere, jarrai bezan, olako lana egiten Euskal Pilota Federazioaren baina plan estrategiko bat egin beharko zan eta euren agendan ipini eta helburuak betetzen. Basteleneko lerroburuak horrela, iritsi eguneko argazkiari heltzeko unea energian arreta jarrita krisi betan familia asko ari dira egoera honen ondorioak jasaten. Gipuzkoako Tolosaldean eskualdeko pobrezia energetikoaren diagnostikoa egin berritan, 5 etxetatik batek energia pobrezia pairatzen duela aztertu dute. Udane Arbeok emango dizkigu xehetasunak jarraian. Urriaren 17 hau pobreziaren aurkako nazioarteko eguna dugu eta une honetan bizi dugun energia krisiarekin uste baino lotura handiagoa du. Azken hilabeteotan prezioak izugarri igo dira. Elikagaiak, erregaiak, argindarra lehentasunezkotza ditugun horien guztien kostuek goruntz egin dute. Egoera honi aurre egin ezin diotenak ez dira gutxi. Gipuzkoan Tolosaldea garatzen agentziak eskualdeko pobrezia energetikoaren diagnostikoa egin du, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik. Datuen arabera Tolosaldean 3.160 etxe bizitzak alegia eskualdeko etxen 16%ik pobrezia erlatiba jasaten dute, eta 997 etxe bizitzak 5%ek pobrezia larria. Hau da 4.000 etxe bizitza baino gehiagotan eskualdeko 5 etxe bizitzatik batean pobrezia energetikoa hauteman da, modu batera edo bestera.
Tolosaldeako zifrak horiek badira pentsa nolakoak izango diren Euskal Herri osoko datuak. Energiaren egoera honi aurre egin ezin da, agintariek zenbait diru laguntza dituzte indarrean. Frantziar estatuaren kasuan, erregaien prezioa merketzeko laguntza litroko 30 zentimokoa azaro erdira arte luzatuko dute, eta hori ale Ipar Euskal Herrian ere eragina izango du. Egoera amesgaiztotza dute askorek, horren isla Total Energies enpresako langileak esaterako, soldata egoeraren aldeko greban daude murgilduta. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Inflazioa goia jotzen elikagaiak eta argindarra geroz eta garestiago soldatak horren tamainan igo behar direla aldarrikatu du Dufauk. Beraz soldatak langile guztiei igoarazteko mugimendua sortu behar dela. Ildo horretan astearte honetarako sektore guztietan elkartasunerako greba deitu dute, tartean Ipar Euskal Herrian. CGT sindikatuko Peio Dufauk argi du borroka hori aurrekari izango dela inflazio altuaren aurrean langile soldata igotzeko. Aipatu bezala gasaren fakturak familia askoren amesgaizto bihurtu dira energia krisiak eztanda egin zuenetik herritar andana garestitzari aurre egiteko neurrien bila dabil geroztik eta askok urtetan irakurri gabeko kontratuak atera dituzte mahai gainera orain azken baliabideko tarifara jotzeko gomendatu dien erabiltzaileen eta kontsumitzaileen elkarteak gas naturala duten kontsumitzaileei bada horrek tarifa zenbat merkatu dezakeen galdetu diogu gaur Niko Kuenka ekonomistari. Betian egon izan dira bi tarifa mota, alde batetik librea eta regulatua izango izatekena, eta gobernuak egin duen aldaketa izan da tarifa honen bitartez pairatuko den edo tarifa honek izango duen prezio egoerari muga jarri dio. Eta azkenengo datuak begiratuta, tarifa honen bitartez sortzen den prezioa 6 zentimoko prezio izango izateke kilobatio orduko, ezta? Honek askoz merkeagoa suposatzen dau tarifa regulatuarekin, tarifa librearekin konparatuta, ez da? Energiaren bueltakoak ala lan gatazketara salto grebari ekin diote Amazonen Trapagarango logistika zentroko langileek soldatak KPIaren arabera eguneratzea, asteburuko lana mugatzea eta banatzaileei subrogazio eskubidea aitortzea eskatzen dute. LAB sindikatuaren arabera zentroko langileen ehuneko egunak egin du gaurko deitu duten 4 orduko lanuztea Aiaradurreta. Amazonek Trapagaranen duen logistikako zentroko langileek 4 orduko lanuztea egin dute, LABen arabera, beharinen ehuneko egunak greba egin du. Ehuneko eguna atera dira bat egin dutela lanuztearekin, bakarrik egon dira lan egiten arduradunak, paketerik ez dira mugitu, hor dana geldiri egon da. 3 aldarri nagusi dituzte soldatak, KPIaren arabera eguneratzea, asteburuetako lana mugatzea eta banatzaileei subrogazio eskubidea aitortzea. Lanuzte batekin mahai gainean jarrita eta ez dutela telefonoak hartu, ez dutela batu greba batzordearekin eta horrezegetik plantilla oso haserre dago. Eskaera horiek lan hitzarmen batean biltzea nahi dute eta zuzendaritzak ez duela ituna negoziatzeko ezeri nahi ohartarazi dute. Baina gaur egun gero eta lankarga gehiago dago asteburuetan eta hori ez dago rekonozituta. Ez dago baldintzatuta norre lan egiten dute larun bat edo domeka gehiago, ez da gratifikatzen, ez da ordaintzen. Lan hitzarmenaren negoziazioaren ezean gainera iragarri dute gaurkoa ez dela lehenengoa eta azken greba izango. Uste dugula geroz eta lanuzte gehiago edo inkluso greba gehiago egongo direla hurrengo egunetan, Black Friday, Cyber Monday edo gabonetari begira. Eta datozen asteetan asanblada hori erabakiak hori hartuko dutela. Honetan pentsionek manifestazioa egin dute Bilbon ikusi jarraian irudiak. Bizkaiko metalgintzako langileek eserialdia egin dute Bilboko Euskadi plazan, FEDEen patronalaren egoitzaren atarian alegia. Ekintza pazifiko bat izan da, eta beharrezkoa da borroka honetan jarraitzea hitzarmena berritzeko.
Egun lan hitzarmena negoziatzen daude patronala eta sindikatuak. Abenduan ituna iraungi zen eta orduztik ez dira adostasun batera heldu. Hori dela eta tartean 2022an ez dute soldata igoerarik izan. Bada erosahalmena bermatzea ezinbestekoa da sindikatuentzat negoziatzen hasteko. Zan dezakeguna da negoziazioa oraindik ez dela hasi FEBEMen jarreragatik. Baina ez da marra gorri erosahalmena bermatzea grebak bertan bera ustea. Osea, hori da negoziazioa martxan jartzeko. Sindikatuek behin baino gehiagotan salatu dutenez, FEBEMek negoziazioa blokeatzen du. Egoera horren aurrean sindikatuek 3 greba egunetara deitu dituzte sektoreko 52.000 langile. Hor dauzkagu greba deialdiak, eta ointxe bertan kalendarian dagoena hori da, egutegian dagoena da, bilera bastazken honetan eta datorren astean ja greba. Asteazkenean urriak 19 berriro bilduko dira Comisiones Obreras, UGT, LAB eta ELA sindikatuak patronalarekin, eta lanuzteak bertan bera usteko edukiak mahai gainean jartzea halabeharrezkoa dela aitortu dute. Grebak bertan bera usteko edukiak egon behar dira mahai gainean, eta gaur ez daude. Guk esaten duguna da oso urrutik gaudela, ze negoziazioa blokeatuta dago. Orain bai gaur metalgintzako Bizkaiko sektorak induen protestaren bueltakoak ikusitan, jarraian asteburuan jaso direnei begira jarriko gara. Izan ere estatuko hainbat erkidegotako pentsioen mugimenduek manifestazioa egin dute Madrilen pentsioak urteko KPI pilatuaren arabera igotzea eta gutxieneko pentsioa batazbesteko soldataren 60%koa izatea eskatzeko Euskal Herriko pentsioen mugimendua izan da protesta ditu dutenen artean eta bertatik 500 gora pentsiodun joan dira manifestazioan parte hartzeko. Larunbatekoa atariko manifestazioa izan da, azaroan herrietara zabalduko duten mobilizazio orokor baterako lehenengo pausoa. Es miseria y nada más. Es miseria y nada más. Gobernarzen duenak gobernarzen du, pensionek bere burua defenarzen dute. Quien goberna, goberna, las pensiones defendense. Guberni, las pensiones las defensen. Y si alguno no se ha enterado del grito que estamos haciendo desde las 4 esquinas del país, gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Pensionistas, aurrea. Eta larun batean ere Donostiako onkologikoa osoa eta monografikoa izan dadia eskatzeko milaka lagunek egin dute bat minbizian espezializatutako zentro honetako paziente erabiltzaile eta langileek deitutako manifestazioan. Inurri elkartaren pankartak laburbildu du larun bat eguerdiko mobilizazioaren funtsa onkologikoa bizirik, eurak bizirik irauteko. Gogorarazi dute 1993an sortu zenetik Donostiako zentroak modu integral batean tratatu dituela gaixotasun onkologikoak diagnostikotik hasi eta proposamen terapeutiko oraino, baita kirurgia ere beharrezkoa zen kasuetan. Prozesu horiek azkarrak zirela esan dute, profesionalek arreta estilo propioa zutela eta paziente naiz herritarrek lan hori aintzatesten zutela. Egoera oso bestelakoa da Ordealakoako Osasun Sailak 2019ko urtarrilean onkologikoa Osakidetzarekin lotu zuenetik eta baliabideen optimizazioa lehenetsi behar dela iritzi duten. Bi helburu argi zituen larunbateko protestak zehaztu zutenez, botere publikoei eskatzea 4 urteko loturaren ondoren onkologikoaren etorkizuna defini dezatela, berezko duen izaera monografikoa errespetatuz eta era berean onkologikoa euskal osasun publiko sisteman erabat integratzea. Gaiz aldatuta berriz 40 egun bizitzaren aldea abortuaren kontrako mugimenduaren esanetan Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi du abortatzeko kliniken aurrean taldeak egiten zituen otoitzei lotuta ertzaintzak egindako erresoluzio bat. Idatzi horren arabera, Gasteizko klinika batean aurrean errezatzen zuen abortuaren kontrako taldeak ekintza hori eraikinetik 80 metrotara egin behar zuen ere Garzia. Gasteizko klinika baten aurrean elkartzen zen abortuaren aurkako mugimenduak errekurtso bat jarri du ertzaintzak egindako erresoluzioari. Asteburu honetan EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak errekurtsoaren alde jo du.
Ertzaintzak egindako erresoluzio horren arabera, Gasteizko klinika baten aurrean errezatzen zuen abortuaren kontrako taldeak, ekintza hori eraikinetik 80 metrotara egin behar zuen. Mugimenduak idatzia ez zuen begi onez ikusi eta errekurtso bat jarri zuen. Gauzak horrela, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi du Ertzaintzak egindako erresoluzioa. Gasteizko klinikaren aurrean egiten dituzten protestak ugarituz doaz. Osasun zentroaren atarian ia egunero arrozarioa errezatzeaz gain kartelak eramaten dituzte zenbait mezurekin. Abortuaren kontrako mezuak dira hain zuzen ere. 40 egun bizitzaren alde, 2004 urtean Ameriketako Estatu Batuetan sortutako mugimendua da, eta euren helburua da abortatzeko eskubidea deuseztatzea. Azken egunotan, 80 metrotara dagoen desanparado zelizan elkartu dira, baina aldaketa honen ondoren klinikara bueltatuko direla aurre ikusten da. Bestalde, Donostiako Azkabide klinikan ere Gasteizko bezalako protestak egin ohi ditu kolektiboak. Hala ere, kasu honetan epaile batek arrazoia eman zion klinikari, eta protesta egin dutenak eraikinetik 100 metrora egon beharko dira. Autoak dioenez, haurdunaldia etetea doazen emakumeen intimitatea eta abortatzeko duten eskubidea urratzen dituzte protesta horiek, baita klinikaren langileen eskubideak ere. Landa eremuko emakume nazioarteko eguna izan da asteburuan, bestalde Euskal Nekazaritza sektorean 9.000 emakume baino gehiagok lan egiten duten arren, nekazaritza elkarten erabaki organoen 25% ordezkatzen dute soilik. Beraz, egungo eta datozen belaunaldientzat berdintasunean oinarritutako sektore bat bermatu nahi bada, ezinbestekoa da gizonen eta emakumeen ahotsa berdin entzutea. Oraindik badago zer egin sektore honetan ere. Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna izan da urriaren 15ean. 7 urte bete dira Eusko Legebiltzarrean emakume nekazarien estatutua aho batez onetsi zenetik. Estatutu horrek emakume nekazarien eskubideak hartzen ditu abiapuntu. Nekazaritzaren sektorean emakumeen eta gizonen arteko tratu eta aukera berdintasuna erdiesteko eta sektoraren alor guztietan genero ikuspegia txertatzeko beharrezko neurria jasortzen dituen legea da. Dena den kontuan hartu behar da Euskal Nekazaritza sektorean 9.000 emakume baino gehiagok lan egiten duten arren, nekazaritza elkarten erabaki organoen 25% ordezkatzen dutela soilik. Egungo eta datozen belaunaldientzat berdintasunean oinarritutako sektore bat bermatu nahi bada, ezinbestekoa da gizonen eta emakumeen ahotsa berdin entzutea. Testuinguru honetan Landaola Gipuzkoako Landa Garapen Elkarten Federazioak Landa Emakumea Gara proiektua aurkeztu du. Horren xedea da elkar ezagutza sustatzea eta landa eremuko emakumeen artean sareak sortzea. Ostera EH Bilduko emakumen guneko kideek data hori baliatu dute emakume nekazarien enplegua defendatzeko. Ildo horretan Eba López de Arroyabe Arabako ahaldun gai nagusiak neurriak hartzeko eskatu du landa eremuko emakumen lana babeste aldera. Gaur egun aproposa da gainera landa eremua bizitoki, lantoki, baina borrokagune moduan borrokatzeko dela eta aldarrikatzeko, ez? Administrazioei zerbitzuak, baina zerbitzu publikoak bermatu behar ditugu, bermatzea eskatu behar ditugu. Landa eremuko emakumeen nazioarteko egunaren bueltan bestalde, Baztanen erroa eta geroa dokumentala ikusteko aukera izango da asteazken honetan hilaren 19an. Berdin zinemaren eskutik arratsaldeko 6etan Arizkuneneako hitzaldi aretoan. Ordea Gasteiz hiriburu berda izateren 10. urteurrena ospatzen ari da, eta Gasteiz 10 urtez European Green Capital liburuaren aurkezpena egin dute gaur. Hiriburu berdaren ospakizunak hausnarketa egitera animatzen du eta azken urteotan egin diren lorpenak eta proposatzen diren erronkak bildu dituzte liburu horretan. Nerea García. Gasteizek hiriburu berdea izendapena jaso zuen 10. urteurrenaren ospakizunak hausnarketa egitera deia egin du. Horretarako 10 urte hauetan egin dituzten aurrera pauso eta lorpenak eta hurrengo urteetan aurreikusten dituzten erronkak bildu dituzte liburu batean. Erronken artean nagusiena da gizarte eta ekonomia arloetako egin beharrak erronka horiekin lotzea. Liburua 4 ataletan banatzen da.
Abia puntua 2012 urtean jaso zuen izendapenaren laburpena, 10 urteetan garatutako proiektu eta ekimenak, erronka eta proiektu eraldatzaileen bila eta azkenik ondorioak. Lehenengo atalean zehazten dute nola lortu zen hiriburu berdearen izendapena. Bigarrenean berriz zerrendatzen dira izendapena jaso zuenetik arlo honetan zer aurrera pauso eman diren. Hala nola airearen kalitatea hobetu da, mugikortasuna jasangarriak aurrera egin du, behi eta tranbiari esker eta zuhaitz gehiago plantatu dira. Bestalde, erronkei dagokienez, jasangarritasunaren esparruko estrategia indartzea, klima larrialdiari erantzun propioa ematea, eta 2030 urterako hiri karbono neutroa izatea besteak beste. Gauza asko ditugu egiteke, eta horiek ere jorratu beharko ditugu, ez? Eta orain, erronkari nagusiena 10. urte honetan izango da lotzea, ez? Ingurumenarekiko politikak, ez? Gure lehiakortasun ekonomikoarekin. Eta hori da hain zuzen ere lortu nahi duguna. Batetik, lehiakorrak izateko ekonomia aldetik, eta bestetik neutraltasun klimatikoa lortzeko datozen 10 urte hauetan, ez, gure ongizatea eta bizikalitatea mantentzeko. Inguru giro gaietako ikastegiaren zentroak eta Gasteizko udalak liburu honetako aleak banatuko ditu, hala ere online formatuan eskuragarri dago udaleko webgunean. Eta eguneko berriekin bukatzeko Nafarroan jarriko dugu begirada berriro leherreguretan aipatu bezala, jendetza elkartua eta Faian aurtengo Nafarroa oinezen asteburu osoko jaia ospatu duten, eta Garces de los Faios ikastolak zor ekonomikoari aurre egiteko erabiliko dute dirua Sandra Urra Iruñatik. Jendetza elkartu da eta Faian aurtengo Nafarroa oinez ospatzeko. Erdian ere lelopean milaka lagun izan dira euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dutenak. Aipatzekoa da aurten Faiako Garces de los Faios ikastolak diru hau, bildu duen diru hau ez duela inbertsio handirik egiteko erabiliko baizik eta zorrak ordaintzeko erabiliko dituela. Aipatzekoa da horretaz gain leloa pasatu dietela urrengo urtean Nafarroa oinezean sakanan ospatzeko Etxarriko Andramari ikastolan hain zuzen ere. Mila esker euskara babesten ari zareten guztioi. Mila esker bihotz-bihotzez Faiako ikastola eta bere proiektua laguntzeagatik. Asteleko kontuak horrela iritsi da albistegiari agur esateko unea gaurkoan enekoan du ezta peseko idazkari nagusiari eguerdian eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak izpide eta honekin besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 usatarian ondizan eta bihar arte. Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu enekoan du ezta, PSE Euskadiko Ezkerrari. Aipatu ditu Azpiazu sailburuak nabarmendu ditu batzuk. Bueno, oso garrantzitsua dira esango nuke, ezta? Covida pasatugu ostean gerra
ailegatu zaigu eta egoerari aurre egiteko funtsezkoa da aurrekontu sozial batzuk eukitea, espansiboak izatea, eta alba dugu aldeen babes gehien lortu behar dituzten aurrekontuak euki behar ditugu bai hemen eta bai Espainian ere, funtsezkoa diralako batez ere etorkizuna garatzeko, beraz, momentu soziopolitiko eta ekonomiko oso konkretu batean gaude, beraz, aurrekontuak betiko moduan behar diren politikak garatzeko funtsezkoak diren kontuak izango dira. Posible ikusten duzu aurtengoan ere Euskal Herria Bildurekin adostasun zabal batera iristea aurrekontuetan? Uste dugu positiboa izango litzatekela, ez bakarrikan EH Bildu, baizik eta Elkarrekin Podemos behintzat aurrekontu hoiei babesa emotia, ezta? Uste dugu pasatako urtean lortu genuen itxun oso positiboa izan zela aurrekontu hoiei perfil sozial gehiago emoteko eta nik espero dutana aurten be hori posible izatea eta alba dugu gehiengo oso zabal batengatik babesa emotia gure ontzat ikusiko genuke. Eusko Jaurlaritzak iragarri du aurtengo zerga bilketa inoiz baino handiagoa izango dela, nola egingo da hori? Uste dugu dakagun sistema fiskala ona dela eta emaitzak hor daude eta azken finean sistema horren bitxartez posible izaten da politika soziale horiek aurrera eramatia. Ontxe bertan gastu sozial handia dakagu, oso beharrezkoa den gastu sozial bat daukagu eta hori mantentzeko gure ongizate estatua mantentzeko, politika sozialak aurrera eramateko, gure enpresei ere babesa emoteko oso beharrezkoa da sistema fiskal on bat eukitea eta horren bitartez diru sarrerak behintzat hori mantentzea eta hori bermatzea. Ez litzatekelako posible izango diru sarrerak murriztuko bagenitu. Beraz, oso garrantzitsua da gure sistema fiskala, oso garrantzitsua da diru sarrera horiek mantentzia eta alba da ere handitzea batez ere gehiago dutenek gehiago aportatzen eta horren bitartez ditugun politika guzti horiez etorkizuna garatzeko posible egiten dute politika horiek egitea. Fiskalitate eredua aldatzaren alde egin dute esaterako Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek progresibitatea eskatzen dute ez, gehien dutenek gehiago, zerga gehiago izateko, zer deritzozu? Guk premisa hori beti defendatu egin dugu eta gainera pasatako astian ere esan genuen kontseilua batu eta gero Azpiazu jaunak eman zituen datuen arabera eta politika fiskal berrien arabera guk ere esan genuen horrekin etzela nahikoa eta uste genuela progresibitatearen arabera beste erabateko neurri fiskalak esartzeko moduan gauzela. Guretzako funtsezkoa da ontxo bertan gehien dutenak gehiago aportatzia batez be oindala 10 urte jasan genituen krisiaren ondorioak oso presente ditugulako. Eta hor, ezberdintasunak oso argiak ikusi genituen eta gure eredua guztiz kontrakoa da. Beraz, gehien behar dutenei babestu eta horren bitartez, politika fiskalak ere oso garrantzitsuak dira hori bermatzeko. Beraz, ondo ikusiko genuke, baita ere ondo ikusten dugu ontxe bertan esartzen ari gera eta urteetan esarri ditugun politika fiskalen neurrian hausnarketa bat egitea. Askotan egoerari begiratuta neurri puntualak izaten direlako, neurri puntual horiek gero betirako gelditzen direlako eta azken finean oso positibo izango litzateke denon artean hausnarketa sakon bat egitea ditugun fiskalitateari buelta bat emoteko eta politika batzuk sendotzeko. Dena den, Eusko Jaurlaritzak babestutako deflaktazio hori ez doa horren aurka? Uste dut ezetz, eta gainera deflaktazioari buruz azkenengo egunetan eta asteetan pilo bat berba egin dugu, baina deflaktazioa urte askotan normaltasun osoz egin dugun gauza bat izan da, eta ez bakarrikan gobernu hauen eskutik, eta baita ere beste gobernuen eskutik, eta bere garaian ere EH Bilduk Gipuzkoako gobernuan zeuala deflaktazioa ere aplikatu gintzun. Hori, ajuste neurri bat izaten da, eta diru sarreren arabera ikusten da hori,
Baina uste dugu hori ez dela ez positiboa ez negatiboa, oso teknikoa baizik. Eta horren arabera eta diru sarrerak ikusitza, posible baldin bada horri tope bat jartzia eta batez be, guk pasatako deflaktazioan egin genduan bezala, 200 euroko premia hori emotia gehien behar dutenei babesteko, positibo ikusten ditugu alako neurriak. Baina lehen esaten neban moduan, oso garrantzitsua dabe horren inguruan ere beste neurri fiskalak sartzia progresibitatean oinarritutako neurriak izan da. Madrilen esaterako horrelako zerga bat aplikatu dute, aberatzen gaineko zerga hori, baina Azpiazuk gaur bertan adierazi du ez dela zergak ez jaisteko, ez igotzeko momentua, konpartitzen duzu? Bueno, nik uste dut autonomia erkidego bakoitza bere egoeria dakala, bere izaera, bebai, eta hemen gogoraztia dakagu, fiskalitatearen eskumena ere badaukagula eta politika fiskalak hemen erabakitzen ditugula. Beraz, horren arabera ere gure irizpideak baditugu eta gure neurri fiskalak ere baditugula. Beraz, nik uste dut oraintxe bertan dakagun fiskalitate on bat dela eta gainera, egoera honi neurria hartuta dakan fiskalitate bat dakagula esango nuke, baina horrek ez du esan nahi hemendik gitxira, hemendik urte bat edo pare bat urtetara fiskalitatearen inguruan hausnarketa sakon bat egin behar dugunik. Gure ustez hori beharrezkoa izango dela hemendik 2 urtetara, batez be ditugun neurriak konpantatzeko eta hausnarketa sakon hori egiteko. Ez da momentua orain beraz. Gure ustez hori aplikatzeko ez, Euskadin ere badaukagulako alako zergak implantatutak eta badakagulako beste neurri batzuk implantatutak eta gure ustez oraintxe bertan dakagun fiskalitatea ondo neurtuta dagoela esango nuke. Madrilen hartu duten zerga horren gaineko erabakiaren ondotik etorri da COE patronaleko presidentearen adierazpen hori, esanez, zerga ideologikoa direla, zer iruditzen zaizu? Karo, fiskalitate askotan ere ideologikoa da, neurri batzuk hartuta edo besteak, eta Andaluziako eredua ere badaukagu mai gainean, gehien dutenei zerga kendu eta gitxien dutenei, gero diru sarrer gitxiago eukita, hor penalizatzen zaie, zergatik, zerbitzu publikoak diru publikoarekin babestu egin behar ditugulako eta diru sarrera gitxiago baldin badakagu eta gehien dutenei halako premio bat emonda, uste dugu, zerbitzu publikoi kalte egiten diegulako. Hori ideologikoa da. Gurea ere ideologikoa da, logikoki, guk progresibitatea beti mai gainean jartzen dugulako eta uste dugulako gehien dutenek gehiago jarri behar dutela gitxien dutenei babesteko. Baina ez orain. Bai, orain ere egin dugu, bai 3 aldundietatik eta baita ere Eusko Jaurlaritzatik, lehen esan neban moduan, uste dugu oso neurtuta dakagula gure politika fiskala eta guk ez deguna egingo sekula, ez gehien dutenei fiskalitate gitxio edo presio gitxio esartu, guztiz kontrakoa horregatik lehen esaten eban moduan, guretzako deflaktazioa gauza tekniko bat da, hor tope bat ere badakagulako eta 200 euroko neurri hori ere badaukagulako eta horretaz aparte beste neurri fiskalak progresibitatean oinarritutak dagozen, beste neurri fiskalak sartzeko aukerian gauzela esaten dut. Diru sarrera bermatzeko errentaren erreformari buruz ere, zen balorazio egiten duzu? Uste gu itun ona lortu degula eta oso garrantzitsua zen orain dakagun egoerari begiratuta hori berriztea, itun hori berriztea eta hemen dakagun ongizate estatuari bultzada bat emotia. Guretako Elkarrekin Podemosekin lortu dugun ituna oso positiboa dela esango nuke, hala ere esatia dakat gehiengo osoa dakagun bi alderrizek oso argi geneukala zer norantza joan behar zen erreforma hau. Beraz, posible daukagun gero tramitazio parlamentarioaren barruan beste alderdi batzuek aportazio gehiago emotia eta aportazioen horren arabera gehiengo handiago bat lortzia. Egoera ekonomiko honen atzean ere aipatzeko energia krisia, uste duzu energiaren gaineko herri itun baten aukera zabaldu dela, Statkraft konpainia tarteko Euskal Herria Bilduk izan duen jarrerarekin?
Baietz esango nuke. Baietz esango nuke eta oso positiboa dela ere esango nuke, ezta? Garaia zuan. Kontutan eduki behar dugu hemen Euskadin bakarrikan kontsumitzen dugun 17% eragiten degula. Eta hori ezinezkoa da. Oso hor jasangarritasunaren inguruan uste dugu energia berriztagarrien impultsoa oso beharrezkoa dela eta bereziki Euskadin autosufizientzi gehiago eduki behar degula eta horretarako azpiegiturak behar ditugu gai honen inguruan eta ezinbestekoa da itun hori lortzia denok bide berian boga egiteko, ezta? Eta uste dut momentu honian gauzela. Momentu konkretu hau ere balio izan gaitu agian itun zabal horretara joateko eta beraz nik oso positiboki baloratzen dut eta ongi etorria ematen diet oraintxe bertan hor gauzen guztioi. Hezkuntza alorrean lortu den itun zabal hori, uste duzu kolokan egon daitekeela, Elkarrekin Podemosek kritikak egin dituelako eta berriro? Espero dut ezetz. Podemosekoi ikusten diet askozbek eskatuta dagozela argazkixen inguruan, legien inguruan baino, ezta? Eta uste dut lortu genituan ituna oso positiboa zela, oso zabala zela, ikasleak erdigunean jartzen zituen itun bazela eta eskola publikoa ere erdigunean jartzen zuen itun bazela. Beraz, ez dut ikusten ontxe bertan inungo arazorik itun hortan segitzeko. Logikoki, ongo momentua esposizio publikoa maituta, eragile sozialak beren ekarpenak egiteko momentua ailegatu dela, ekarpen hoien inguruan hausnarketa egingo dela eta horren inguruan ere tramitazio parlamentarioa ere ondino aurretik handakagu. Beraz, ibilbide isa osoa dakagu aurretik, beraz, lehenengo momentutik itun hortatik urtetzea akatzizugarri bezala ikusiko nuke. Eragile sozialek ere kritikatu dute lege hau, batez ere Euskararen aldetik esaten dutelako zehaztasun falta dagoela, konpartitzen duzu? Kezka hori? Nik uste ezetz, eta euskara ezileik arazo bihurtu, ez gai hontan eta ez inungo gaietan. Dakagun erronkarik nagusia ez da euskara gehiago jakitea erabiltzea baizik. Eta hor bai kezka izugarria dakagula Euskal Sozialistak geroz eta gitxiago erabiltzen delako. Logikoki erabiltzeko funtseskoa da jakitea, hori logikoa da, ez da, zentzuzkoa da, baina uste dut oingo ereduan eta oin dakagun lege proiektu hortan hori bermatzen da. Baina kontutan eduki behar dugu baita ere globalizazio mundu batetan eta lan munduari begiratuta ere oso garrantzitsua da beste hizkuntza batzuk jakitea eta jakitura hori ona izatea. Beraz, uste ekilibrio ere hori bermatuta dagoela, bai euskara jakitea eta bai ere beste hizkuntza batzuk jakitea. Beraz, uste erronka nagusia dinoan moduan ez da bakarrikan jakitea baizik erabiltza baizik. Herri itunez ari garela, Radio Euskadik bildu du legeen 170 baino gehiago oposizioko taldeen babesarekin eraman direla aurrera azken urteetan, EAJak eta PSek legegintzaldi honetan zuzen ere, zein irakurketa egiten duzu horretaz? Legealdi hasi zenean argi eta garbi lagendun sozialiston posizioa ez da. Beti esan dugu eskuzabaltasunez jokatu behar genuela, naiz eta gehiengo bat euki parlamentuan, pasatako legealdizan hori esen gertatzen, eta beharrezkoa zen beste alderdi politikoekin itunak lortzia, baina arata gehiago momentu honi ikusitza, guk beti esan dugu eskuzabaltasun hori guren eskutik etorriko zala baita bet. Eta guk beti esan dugu guren hortasunean ere badaola ezberdinen arteko akordioa lortzeko gaitasun hori eta demostratu egin dugu. Ez bakarrik aldegiekin, baizik eta arata gehiago ostegunero lortzen ditugun itunen inguruan. Beraz, pozgarria da, eta uste momentua politika zerbaitetarako balio duela demostratzeko badala. EAJarekin harremanak zer moduz daude? Ondo, nik esango nuke normaltasun osoz ikusi degula ditugun desadostasunak, horien inguruan ere esatia dakat, askok adostatuta dauzela, bakoitzak bere nortasun dauka alderdi moduan eta logikoa danaz, bakoitzak bere posizioak mantentzen ditu, baina uste dut osasuntzu dauzela harreman horiek. Ez duzu EAJak zuen ahotsa entzuten duela?
Nik uste baietz, eta kontuntan hartu baita ere, eta askotan ere, etzaio gustaten esaten deuna, baina hori normaltasun demokratikoan ere onartu egin behar da. Azken aldian ikamika batzuk izan dira zuen artean, batez ere idazkari nagusi kargua hartu zenuenetik, zein da egiten duzun irakurketa? Nik argi eta garbi berbaiten dut, nik ez naz izkutatzen eta ez naz sumisoa eta nire eritzia beti eta nire alderdiaren eritzia publikoki esaten dut. Eta esatia dakat ez da bakarrikan eneko handuesaren eritzisa, baizik eta nik idazkari moduan nire ejekutibako eritzia ere plazaratzen dodala, beraz alderdiaren eritzia da nire ahotik urtetzen dana. Nik hori normaltasunen kokatzen dut eta ez diot buelta gehiago emango. Beraz, balizko koalizioetarako lehentasunezkoa izaten jarretuko duzuentzako eajota? Ez dakit, berai galdetzi ere badakazute, ez da? Gure intentzioa beti esan dugu alde batetik egonkortasuna lortzia dela eta elkar bizikidetza sendotzia eta logikoki garaiak ere aldatuko direla eta lehenik eta behin gizarteak emon behar digula bakoitzari behar dugun indarra, ez da? Eta hor kokatuko gaitu eta horren arabera eta programak ikusiko dugu zertarako nahi dugun gobernuetan egon. Gu beti esaten dugu guretako garrantzitsuena da zertarako egon behar garen gobernuetan eta ez norekin. Eta Euskal Herria Bildurekin edota Elkarrekin Podemosekin, Ezkerreko hiruko balizko koalizio hori mahai gainean duzue? Beti hirukote hori aipatzen da, baina auskalo hauteskundeen ondoren zer nolako emaitzak eukiten ditugun bakoitzak. Akaso hirukote hori ez da hirukotea eta bikotea izaleike, ez da? Auskalo Podemosek zer nolako emaitzak eukiten ditun. Tokiko leku batzuetan EH Bildurekin harreman oso ona daukagu eta esatia daukagu eta denborakin ikusiko dugu aber ze gertatzen den, baina beti premisa horiek presente uki behar ditugu. Egonkortasuna, elkar bizikidetza eta zertarako eta ez hainbeste norekin. Baina bateragarriak izan daitezke proiektu politiko horiek? Ikustia daukagu aber ze programakin aurkezten geran bakoitzak eta gero ikustia daukagu gero-gerokoak, baina lehengo eta importantiena da jendia boskatzi eta horren arabera ikustia daukagu zer nolako etorkizuna daukagu hemen Euskadin. Madrilera begira ere Feijóok EAJari eskua luzatu dio. Uste duzu nola baiteko EAJak PP-ren gobernu bat sostengatzea posible ikusten duzu Madrilen? Claro, posible ikusten dut. Ezen izango lehenengo aldia eta iraganean ere ikusi dugu babes hori. Beraiek ikustia dakati zeinekin joaten diran eta zeinik emoten dioten babesa, ez da? Gogoraztia dakagu mozio zentzuran ere zer nolako jarrera euki zuten, azkenengo momentura arte ez zuten bere boska erabaki eta apurtxo bat obligatuta joan ziran, ez dakit zer nolako etorkizun aukiko duen harreman hori, baina harreman hori beti hor egongo da, gukarri eta garbi daukagu, zein den gure eredua, zertarako balio duen gure eredua eta Alderdi Popularraren eredua, zer nolakoa den eta zertarako balio duen, eta uste dugu gure eredua eta gure politikak oso onuragarriak izan direla Euskaldun asko eta askoretako, ez da? Beraz, beraiek ikusiko dute zeinekin joaten diren. Eusko Jaurlaritzak eginiko soziometroaren arabera ere EAJak 3 diputazio eta hiriburuetan irabaziko luke, Gasteiz kolokan egon daiteke, hortxe ikusteko dago oraindik ere non izango den EAJaren hautagaia, horrek baldintzatuko du guztia? Guk ez diogu kasu gehiagei emoten halako gauzei, ez da? Bai Gasteizen bereziki eta baita ere Donostian gorakada oso importantea eduki dugu soziometro horren arabera, eta hori lanaren emaitza da, beraz gure eskuan dago garaipenak lortzia edo beste emaitza batzuk lortzia, beraz hildo honetatik jarraituko dugu lanean hori posible egiteko. Donostian Marisol Garmendiaren garaipena Odon Elorzaren aurrean kritikak sustatu ditu, Elorzaren esanetan zuzendaritzari zuzendutakoak, nola irakurri dituzu? Ez dut baloraziorik egingo horren inguruan, nik uste prozesua oso gardena eta oso eredugarria izan dela esango nuke, uste dut oso positiboki ikusi dela baita ere gizartean, Donostian bereziki,
interes politiko handia eman dau prozesu hau, eta eredugarria dela esango nuke. Batez be oso gardentasun ezin dalako, hautagai bakoitza bere proiektua saltzeko aukeria euki dabelako, eta gero gure militanteek erabaki egin dutelako zein izan behar duen eredu hori edo proiektu hori aurrera eman behar duen alderdikidea. Beraz, horrekin geldituko naiz, eta uste dut beste alderdixak ere eredu moduan ikusi lekela salako gure prozesuak. Azken galdera bat ere amaitzeko, atzokoan Lasata Zabalaren heriotzaren urte hurrena izan zelako, eta urriaren 12an Denis Itsasok adierazitako Gora Guardia Zibila esaldiak oraindik oihartzuna izan zuelako, Itsasoren jarrera babestuen duzu? Nik uste dut gauza bat eta bestia nahaztia akatz bat dela. Nik uste dut Denis Itsasoren hitzak kontestu batean zegoazela, zan eguna salako eta bere kargua dena delako, ez dut ondo elo txartu ikusten duenik egin beharrekoa zen, eta gainera nik positiboki ikusten dut, gainera elebiduna egitea, eta euskeraz egitea, nik ez dut ezer arrarorik ikusten. Beste gauza bat da Lasa eta Zabalaren gaia, nik beti oso kontundente izan naiz gai honen inguruan, beti esan dut egia, justizia eta reparazioa beharrezkoa dela, eta nire aldetik beti biktimak nik ondoan ikusiko gaituela. Beraz, nik beraien gertu egoteko pres nago, eta beti izango naiz. Baina, egunean bertan urriaren 12an arrabotsa sortu zuten hitzok biktimak, estatuko biktimak humilatu sentitu zirelako. Bueno, beste batzutan ere, beste biktimak humilatutak ikusten ditugu, eta hori denuntziaten dutenek ez dute esaten, beraz, hori joko politikoa dela esango nuke. Elkarbizitzaren bidean, beraz, politika gaiantzen da, esango zenuke? Nik uste dut elkarbizikidetza sendo bat lortzeko ondino bidea egitea dakagu, desente asko dakagu egiteko, nik beti bide hori egiteko prest egongo naiz. Eneko Andueza, PSeren idazkari nagusia, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, egunon.